Adibide honetan, angeluen batuketa eta kenketa adibideak azaltzen dira. Angeluen batuketa egiteko unitate bereko balioak haien artean batu behar dira. Graduak graduekin, minutuak minutuekin eta segunduak segunduekin. Batuketa egin ostean, sistema 60 batean gaudenez, emaitza moldatu egin behar da, 59 baino handiagoak diren balioak egokitzeko. 69ri 60 kendu behar diot, beraz, 19 segundu geldituko dira, eta minutu bat gehitu beharko diot batuketaren emaitzako minutuei. Oraindik ere, balio hau minutuena 60 baino handiagoa denez, prozesu bera burutu behar da. 66ri 60 kendu gelditzen zaden emaitza, batuketaren emaitzako minutuak izango dira. Eta graduei bat gehituko diet. Kenketa egiterako orduan, berriz ere lerrokatuko ditugu. Graduekin, minutuak minutuekin, eta segunduak segunduekin. Eta segunduen kenketarekin hasiko naiz. Kenkizuna kentzailea baino txikiagoa denez, 60 gehituko diot. 22. Gehi 60, 82. Nondik ateratzen dira gehitzen diren 60 segundu horiek? Ba hemen, minutu bat gutxituta. Minutuekin gauza bera. Kenkizuna kentzailea baino txikiagoa denez, 60 gehituko diot. Eta nondik ateratzen da minutu hori? Graduetatik. 71, ken 43, segunduen emaitzak izango da. Graduetan ez dago arazorik. Handiagoa delako. Hau izango da, kenketa baten emaitza.